Zozketaren arabera, bada ere datoa, baina lehenengo txapelketan parte hartzen duenari egokitu zaio, bera Honduras herrialdetik etorria da Euskal Herrira, Alubaren herrikoa, hor Tegucigalpan, eta hementxe jokatu dagoia, nola ez, euskaraz poliki, eta gaur harri jasotzen, lehenengo txapelketan parte hartzen. Txalo hori bat, Elias Pérez! Bigarren egokitu zaiona, gaurko omenduaren semea eta haren garzonek ikaina, Odei Iruretagoina, izeta laugarrena. Ondoren, historia egin duen, haren garzonek txapeldu handia, Aimar Irigoyen, errezentarra. Zarausti, laugarren, Mikel Lopetegi. Honetaz ere, bala utxagapena, haupa Mikel. Osgarren egokitu zaiona, Zarausti baita ere, Inigo Eizagirre. Eta zeigarren partaidea, Aizarna Zabaletik datorkigu, Xavier Peñagarikano. Eta nola ez, bukanerako utzi dugu, gaurko protagonista nagusia, Jose Ramon Iruretagoina, izeta bigarrena. Ezoteena, Jose Ramon, gaur ere, aurre eta honenak lan eginez. Aztean dago, eta txapelketa zira gona. Gipuzkoako Aretxikien txapelketa martxan dago, Elias Pérez, lehenko jasorde egite. Hori eta Elias. Hau laugarrena dugu, ez? Elias Pérez, alegin gau. Egun historiko. Zazpigarrena jasotzea. Amar Amaika Amabi Tomito da terdi Amasei Biztonena da darama 2000 kilo Amasazpi Emezortzi Oitalau, irutonera da.
bi, hiru, lau, hamabi, hamairu, hamabost, hamabost, eta bi toneladarako ohatxe, hamasei jaso, hogeita bederatzi, hogeita hamar, hogeita hamaika, lau tonelada, hogeita hamairu, será un 95 kiloko koparekin lehenengo jasoaldi egin Zarauztar gaztea. Mikel Lopetegi, bi jasoaldi. Hiru. Lau. Hamabost. Hamasei, bi tonelada ohatxe. Hamazazpi, hemezortzi, hogeita hamar, hogeita hamaika, zero gau, hogeita hamabi, hogeita hamairu, Inigo Izagirre, Zarauztarra lehenengo jasoaldi egiten 125 kiloko. Bi. Hiru. Zazpigarrena, hau Inigo. Zortzi. Bederatzi. Hamairu, Inigo Izagirre. Hamalaugarrena jaso du, azter bi tonelada izango ditu, hamabosgarrena hortxe, hogeita bat barkatu, hogeita bi, hogeita hiru, hiru tonelada bai, ez da posibilitat, azkeneko kortelea martxan da, Xabier Peñarikano. Nahi atezude, gude pixka. 125 kilo jaso ditu. Bi. Hiru. Eta hortxe lehenengo tonelada. Zortzi jasoaldi, Xabier Peñarikano. Bederatzi. Hamar. Eta bi tonelada, oraintxe. Hamasei jasoaldi. Hamazazpi. Hemezortzi. Oraintxe. 3 mila kilo jaso ditu. Hogeita bost. Hogei izendaren marka gota zazpien dago. Hogeita zei. Hogeita zazpi. Hogeita zazpi.
Baliez. Eta gelditu gabe, oraino, teknik hau nahi beratzen du mutileak. Hirugarrenera. Iru! Neguzi alpatik etorritagoa mutila. Zortzigarrena. Eta kronometroa martxan daukadoi. Aita beniko jatzaldie. Bini. Iru. Zazpi. Zortzi. Batzuk, zena eta berriro. Amairu. Amalau. Amaboz. Justo en el centro de Capitolo. Emezortzi. Emeretzi. Abolei. Etorri neska, esan da etorri emakume hau, aio lehatu bat. Sí, errezin gara. Bederatzi. Eta hamar. Amairu. Amalau. Ogei. Ogeita bat. Erditu dugu. Ogeite marka. Gainditu ebari ogeita bi. Ogeita iru. Ogeita iru. Gobenei gaztea. Kronometro martxan du. Lehena. Bigarrena. Amairu. Amalau.
ez daiteke egon. Gureko herriak 100 kilo bizitzen baitu. Malo egigo. Bederatzi. Eta Amar. Animo egigo. Amados. Ogain ez dago atzeneni bukaera nahi. Amasei. Alko egigo. Amazazpi. Amazazpi. Hortzeran, azkeneko 3 minutuak. Bi. Hiru. Lau. Lau jaso eta atzera. Hau Xavier. Bederatzi. Amados. Amasei. Ez dago atzeneri. Bukatu arte. Amazazpi. Odei izetak, 21 egin ditu. 18. Eta nahiko harmoni. Eta kilo eta erdi, hain justu ere, gehiago. Baina orain, bere azken harriarekin, hirugarren harria, 100 kiloko harri borobila, Elias Perez, ordura euskalduna. Euskaraz ere pixka badaki. Polakin ez da ondo moldatzen, Ez da ondo moldatzen Polakin. Tornina pasa baita ere kurikorekin, eta nare kilo eta bai bosteu. Badera martzela, azoatik bakotzeko egiten ditzak. Bederatzi jaso ditu lehenengo harriakin, bederatzi bigarrenarekin, eta jaso dikontu nintzen bere marka gaindituko du horretxe, hau jasotzen bada! Lau. Chebos. Tornina da erdi. 6. 1000 kilo jaso ditu. Tornina da. Amaika. Hori hori. Amabi. Amazazpi. Tornina da urbilitu. Hortxe, 100 kilo gehiago, 9 jaso dira. Hortxe, 2 tonelada, 2000
taima martxan da. 2, 3, 4, 5, bi jasoa digeio. 11, tonela bat jaso du, 1 kilo ere bai. 12, hau baimar. 13, 14, 15, Legeriak eskatzen dio eramen. Txegeratzu bido bat. 25, 26, 27, eta txapela jokoan, kronometroa martxan, horreten irentzat. 12, Mikel Lopetegi jaunak, eta Andrea. 15, Guantxe. 16, 17, horatu, 28 dala, txapela jazteko marka. 17 dara martza. Beraz beste amaike jaso dimene baditu. Hemezortzi. Hau Mikel. 19. Momentuz, hainbat, hogeita bederatzi jaso ditu,
duen dinoe, kubikoekin, agian lehertu indala eta gero-geroko gara. Izango du azalpen, ziur behin. Ala Xavier! Aizarra zabala guinea! Bere azkeko zaila! Martina Obiegu! Ez da zer ez bakareko gara, baina gure txarrak bai! Gure txarrak bai gure apa zaila! Bueno, hau dugu, Luxarbe Espainiak eman dio zaiateri hasiera, Osorra Mondian prest zegoen, eta 125 kiloko kubikoarekin, bere hiru ekitaldietako lehena ari da egiten. 4 jaso. 5 kilo jaso ditu, 5, apa Osorra Mon. 6 minutu bateko zaioa, 32 segundu daramatza, 7, bueno, tornelada da, garbi, 2 segundutan tornelada bat, 2 kilo jaso ditu ya da. 11, 12, bat eta erdi bai, ez, baina, amairu jaso aldi, jarra amairu jaso aldi, amairu, ez? Amaika, markatu, amaika. Abai, sortziaz, tornena bat egin dugu, gero ja, 10 hartu dugu, hori pasatu zitzaigun euroarekin ere. Hortxera, azken 60 segundu martxan daude, eta lehen 1 kiloak eskubiarekin, jaso da, baita bigarrenak ere, 3 zebizi. 4, hori gabera Osorramon. 5, 6, 7, 8, 9, eskubaga batekin tornelada bat, 10 jaso aldi, 1001 kilo, 1000 Zorion benetan eskerrik asko eman duenagatik. Eta gaur ere, plaza berezi, damero honetan, hori egitera doa. Esku bakar batekin jaso, bizkarreratu, eta hola! Eta mari, tanzilane, tirarra benetan. Era el título ahora, no sé. Eskerrik asko Osorramon, zorion. Zenbat miliak kilo jasoko zituen bizkarra. Zenbat miliak. Hortxe emaztea. Eta, momentu, ukilako bizitzenak dira, zikutuenak horretan izango da, zen eskure bat izango. Zorionak Osorramon, mila esker! Izota,
Bizitzak hori dauka, ez da gelditzen. Bueno, normalean atzetik astea daunena. Atzetik hasik. Etorri mesedez, Elias Perez. Honek ere, egun historikoa izan duela. Elias Perez mesedez. Hablator. Zaria jasotzen. Hogeita zortzi jasoari, 3.000 kilo jaso ditu. Bosgarren, Inigo Eizagirre, Torriño. Lauzkorra, 3.000 jasoari, 6.997,2 kilo jaso ditu. Zorionak Inigo. Laugarren, Xavier Peñariano. Ama Xavier. Aizago nazionalua. Gure ikusi dutela. Lehi estu entzatu zeta laugarrenekin. 300 jaso hori, 7.900 kilo. Ia 8 tonelada jaso ditu. Hogeita urteko gazteak. Eta gaurko menduaren zenea, 3. Odei, 320. Bere zama, zenea 8 zenea 8 urtiko eta ikusten dugu, aitoman aurretzen duzko daitu. Iruko baita jazordi, 8.000,907,5 kilo. Egon dira. Kinduta benetan biloba txikia. Txapeldu nore, ezik izan du inoren harriarekin, baina sustoa gortutzean zartzeko moduan ibili da, Iker Lopetegi, etorri mesedez. Oanik hori urte besterik ez ditu. Badu garaia. Denborak eta arrazak eta kontrolatzeko. Eta nola ez. Lertuta ikusi dugu. Baina bere marka igoren hemen ala ipatu dute. Bere marka momentetik jasoldi batera genditu da 1 kilo golarekin, 3 minutuan. Etorri, Aimar Irigoyen. Soy una vereda. Toni Gonzalo Mesedez. Toni. Zeta, bigarrenari. Guzti hori